Haur ikusgaitzak euren familian hazi ezin diren eta harrera familia baten beharra dutenak dira. Baina askotan ez ditugu ikusten, bizi duten egoera ez dugulako ezagutzen. Ez baditugu ikusten ez dira asistitzen. Eta zailagoa da haiei laguntzea. Horregatik, haur ikusgaitzei aurpegi eta begiak jartzea erabaki dugu. Hala, gainerakoak bezalako txea direla ikusiko dugu. Handitzaket gai eta gehiago, esateko aurpegiak. Ez naiz ni izan dioten aurpegiak. Izugarri gustatzen zait zinemara joatea dioten aurpegiak. Bihar ez dut azerketa egin nahi. Ikusi alduzu nolako gola sartu dudan? Besarkada behar duen aurpegi bat. Alegia edozein aurren aurpegia. Gainerakoak bezalakoak, baina badute berezitasun bat. Zure familiarentzat, denboraldi batez, aurpegi bat gehiago dira. Haientzat ordea bakarrik ez egotea esan nahi du. Partekatu aurpegi hauek. Egin itzazu ikusgai. Lagundu gaitzazu 60 harrera familia aurkitzen. Erakuts dezagun Gipuzkoaren aurpegirik onena.